esfortzu izugarria, partida gogorra, baina saria eskasa, saririk ez. Bai, nik uste esfortzua oso handia dela egin deguna, baina, bueno, 3 puntuak ez ditugu eraman, baina egia da oso exigentea dela, denborak ere guzki pila berba eta ez dugu bat ere lagundu, eta beraien jokoa ere oso ona izan da, eta eduki dituzten aukera guztiak aprobetxatu dituzte. Gainera argi dago, taldeak futbola sortzen duela, aukerak baditu, zorionez golak ere iritsi dira, baina gaur zorterik ez, berriro ere, 3 lesio, horrela irabaztea zaila da benetan. Bai, hori hasieratik hasi gara aurretik jartzen, markagailuan, gero beraiek ere sartu digute gola, berriro aurretik, gero beraiek, eta bueno, azkenean lauta bigelditu gara, egia da faktura asko sortu dela gure lesioekin, baina bueno, aurrengo partidua ea zer moduz rekuperatzen ditugun lesionatuak eta ea zer moduz zuen. Horrelako kasuetan, amaitzeko horrelako kasuetan, esaten den moduan, onena partida lehenbailena ahaztu, eta buruan Rayo Vallecano ipintzea. Hori da, nik uste ja buelta eman martzaiola partidarei, sortu ditugun okasioak ere hortan landu, egin ditugun gauza honak hortan bermatu, eta bueno, faiotatik ikasi ez.